Kaixo denoi, ni Nebu naiz, aurkeztu ingunez lehenengo ez? Ni Nebukai naiz, edo Nebu, edo Nebukaitxo, edo deitu nahi diazuten moduan. Jokotan ibiltzen naiz normalen, eta bueno, seguraski mundu hortetik aurkituko diazute. Ongi etorri Nebukaien albistegira. Ez dizuet hilabetero albistegi batekarriko, bino gaurkoan bai. Urrengoetan zer jaso nahi dezuten, zuek esango diazute. Jetxi iruzkineta eta idatzi. Nebu, nik nahi dut joku baten gomendazio bat, zure gameplay bat, albistegi bat, edo Nebu, ez dut ikusi nahi. Irakurrikoet eta urrengo hilabetetako kontuan eukiko dut. Ados? Bueno, eta bain, guazen astea. Hasi da 2009 eta urtean hasierakin batea, etorri dira, gauza polit asko. Eta egon gozazte esaten, bino zeintzu dia gauza politoiek. Gaurko hiru titularrak izango dira, Fortnite, Resident Evil eta Kingdom Hearts. Kingdom Hearts. Kingdom Hearts. Kingdom Hearts. 2,000 years later. Kingdom Hearts. Kingdom Hearts. Kingdom Hearts. Badakizute zer gertatu zen aurreko larun batean Fortniten? DJ bat egon zen Fortnite jokuan bertan, kontzertu bat egiten. Kontzertu bat bideojoko baten barruan. Hau gertatu zen otsailak 2an, larun batean, arratsaldeko 8etan. Joko moduaz jarri zuten hora del espektakulo ditzen zena eta jendia horrea sartzen zen. Kriston zerbitzari pila ireki zituzten 100 pertsona gehienez zerbitzari bakoitzean. Eta, bueno. Kontzertua bukatu eta partidak berdin jarraitu zuen. Urtarrilak 25ean atea zen Resident Evil 2 jokuaren remakea. Bideojoko hau gertatzen da Raccoon Cityn, dela hor nunbait eta herri bat, eta gure protagonistak dira Claire eta Leon. Hartu ditzakegu bitako bat, eta historia behaien azalean bizi. Hala, simplemente. Nik pertsonalki Claire hartu dut, eta bueno, oaingoz jolastu ditut 3 ordu inguru, eta benetan. Hartzen dugun pertsonaien arabera, gure misioa aldatu iten da. Claireren kasuan, gea bera naia bilatzen da bilen neska polizia bat, Leonen kasuan gea Raccoon City herrian hasi berri den polizia bat. Eta iristen gea polizia zehara, eta aurkitzen gea hor, kontu el panorama. Pum, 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 pum. Oain, paso mango jogu ordenagailurako ez den joku bati. Kingdom Hearts. Anime, Disney eta laguntasuna. Gente, pedazo koktel, benetan, benetan. Joku honekin indutena da, nire adina dakan jende horrentzatez, jende inkluso helduagoantzat baita, ekarri dugute joku hau. Imaginatu nahi, 8 urtekin joku horta jolasten. Eta imaginatu nahi, oain, 23 urtekin joku bat atzen diatela. Bueno, playakin negarrez. Bueno, berez ez, ez dakat playik. Ordu nahu negarrez. Bino, ikusi dut bideoak, eta benetan, aia matxito maitia. Aia matxito maitia. Bueno, bukatu egu. Esango jazute ea albistegi txikitxoa gustatu zaizuen, eta bueno, aio!